egia esan posik, ez? Benetan esan helburua, filiala gara, gure helburua jokalariak lehenengo talderako prestatzea da, baina, bueno, azken finean horregon gara denboraldi guztia gora begira, eta azkenean lortu dugu, ez? Eta orain bertan oso posik, dana dira irribarreak, ilusioa, baina, bueno, denboraldi gogorra izan da ere. Alde batetik hortik zegoen ez mamu hori, ez, run hori, azken momentuetan igoera ies egin zuela, eta aurten hori gerri da. Hasieran argi geneukan zein zen fokua, nora begiratu behar dugun, egunerokotasunean zelan egin behar genuen lan, baina momentu bat heldu zen, igoera hor zegoela eta pasan urteko mamu horrek agerian gelditu zirela. Urduritasuna ikusi zen neska edo taldean, eta pur bat fokoa galdu genuen, ez? Prozesuaren garrantzia alde batera utzi eta bakarrik helburu klasifikatori hori izan genuen momentu batzutan abia puntu eta nire txator txarto egin genuen, baina bueno, gero prozesuaren garrantzia berreskuratu genuen eta azkenean lortu genuen, ez? Azuk esan duzun bezala, ez? Klubaren aldetik helburu argi dago, formakuntza da, estafaren aldetik ere, baina beti dago hor ligaren presioa, ez? Eta talde bezala jolasten duzunean, beti nahi dituzu partidu guztiak irabazi, eta prozesu horretan, ez? Bereziki Gabonetatik bueltan, igerri genuen taldea urduri egon zela, ez? Talde aipatu dan bezala, urduritasun horrek fokoa beste alde batera bideratzea egin zuen, eta hor bai egin ditugula barne lanketa batzuk, ez? Azken finean arrakastak zer ematen zigun argi eduki behar genuen eta konturatu ginen hori prozesua zela, ez? Egunerokotasunan egiten genuena eta hori gero partuetan indartu. Baina talde bezala eta jokalari bezala, gazte bezala, entrenatzaile bezala ere, azken finean hor daukagu lehenengoak goaz, irabazi behar dugu, hor daukagu presio hori, ez? Eta hori kudeatzea ez da erresa. Emozioak non jarri, non ez, eta, bueno, lanketa gogorra izan da, baina uste dut ondo gestionatu dugula, gure krisiak izan genituen ere, baina buelta eman genion naturaltasunez eta prozesua berriro ere besarkatuz, ez? Partiduak ikustera etorrien jendea, nik uste dut ikusi duela taldea bersatila izan dela, ez? Beti esaten dugu, dozertara jolasteko prest dagoela, sistemak aldatu ditugu, strukturak aldatu ditugu, horren arira joku eredu ezberdinak erabili ditugu, baina gure esentzia beti izan da, ez? Goian baloia lapurtzea, baloia ondo tratatu ez dakizelan esan, baina aldi berean, ez? Espazioak bilatu, jarraian batxutan gehiago elaboratu behar izan du jokoa, edo beste batxutan vertikalagoak izan gara, ez? Orduan nik uste dut laburpena hori bersatilak izan garela da eta struktura aldaketa asko eduki ditugula. Bai partiduan bertan eta bai partidu batetik bestera. Eta zuk esan duzun bezala, etxean oso indartsuak izan gara, gure jendearen aurrean eroso sentitu gara, gure zelaian, eta horrek hemen jolastea zan segurtasuna, ez? Entrenamenduan egiten duguna, islatuko dugu partiduan, baina egia da zelai txikiagoetan, edo bidai luzeak izan ditugunean, hor taldearen esentzia apur bat galdu genuen, eta hor bai egia da kostatu zaigula, eta ez dakigu bereziki zergatik, baina hor lanean gaude
jakiteko zer pasatu den, urrengo urteetan edo gertatzeko. Alde batetik, lehenengo esan duzuna, azkenean filiala gara, orduan jokalariak gora eta bera daude, nire kasuan testunguru hau ez dut inoiz bizi, orduan zaila izan da hasiera, baina ni badakit filiala naizela, orduan nire helburua jokalariak lehenengo taldera joatea dala, orduan zentzu horretan posik, ze jokalari asko izan dute aukera, bai entrenatzeko eta bai jolasteko, baina egunerokotasunean, partidua prestatxerakoan, bai izan ditugula batxutan arazoak, azkenean entrenamendu bat bideratzen duzu partidura begira, egia da formakuntza prozesu batean gaudela murgilduta, eta orduan plan de partido hori ez dela ezinbestekoa, baina bai kategoria hauetan garrantzitsua dela, orduan hori moldatzea, estrategia ezberdinak erabiltzera eraman gaitu, bideoa beste modu batean, edo ikuspegia edo foko hori, igual individualista izatea kasu batzuetan. Bereziki goian ibili diren jokalari harira. Eta lesioak, egia da azkenean asko aldatu dela lehenengo amaikakoa amaierako konparatuta, jende gaztea egonkortu da, lesioak badakigu arazo bat direla, baina beste jokalari batzuentzako aukerak bihurtu dira eta gure aldera bilitu. Bereziki intentsitate kognitiboa, ez dakit zelan esan ondo, baina beti egon behar zara partiduan sartuta, igual aurten 10 minutu txarreukin da esen ezer gertatzen, baina hurrengo urtean nik uste dut 10 minutu horrek garestiak izan aldirela, beraz uneko egunean egon behar zara partiduan, presentzia handiarekin eta kolektiboari begira beti, ez? Aurten ere horrela izan da gehienetan, baina egia da batxutan erlajazio gutxu hori ikusi dela, baina eta beste alde batetik entrenamenduko prozesuak edo profesionalismo hori benetan indartzea, egunerokotasuna garrantzi handia izatea eta egunerokotasun hori partiduan islada izatea, ez. Egia da ez dela ohikoa, bigarren maila batean, beste filial egotea, baina gure ustez ondo datorkigu, azkenean gure testinguru antzekoa eukiko dute denak, eta ez gara igual talde veteranoen aurka hainbeste lehiatuko. Baina horrek erronka bezala hartu behar dugu, azken finean filialak gunon gauden ere markatzen dugu, markatzen digu, eta erronka bezala ikusten dugu, nik uste dut taldea indartsu dagoela ere, merezi duela hor egotea, eta berdin da zer gertatzen den datorren urtean, nor egongo den, taldeak lehiatuko duela, eta ikasketa prozesuaren barnean garrantzi handia izango duela, eta etorkizunari begira, jokalariak prestatuta egongo direla, eta polita izango dela. Egia da gaur egun eta emakumeen futbolean oso azkar doala dana, eta hori agerian dago, debutako oso gazte ematen dira, baina nik uste dut patxadaz joan behar garela, gaur egungo gizartea dana nahi du jarraian, eta nik uste dut ikasketa prozesua, madurazio prozesua geldoagoa izan behar dela, eta naiz eta beranduago heldu lehenengo taldera, ez du esan nahi ez daudela inprestatuta, edo ez zarela gai heltzeko, orduan nik uste dut hori zaindu behar dela, ez dela koerreza, esan dudan ez gizartean gaur egun nahi dugu dena, eta txutan hori ebaki behar da, lo que sea. Egia da, lehenengo federazioan edo bigarren mailan egoteak, igual, gure taldea nagusiagoa izango da, edo aurre ikusten da nagusiagoa izatea,
baina bueno, jende gaztea egon da urten ere, eta segurazki jarraituko duen jendea, beraz ez da testuinguru hainbeste aldatxe. Igual bai, nagusiagoa izango da, baina jende oso gaztea egongo da taldean, eta horrek azkenean aberasgarritasuna ematen digu, da aberazten gaitu, ez? Azkenean kanpoan ibili diren jendea bueltatzen bada, eta hemengo neska gazteekin elkartzen badira, azkenean errealidade ezberdinak biziko ditugu, eta hori beti aberazgarria. Eta denboraren balorazioa ikusti dute oso positiboa izan dela, azkenean gizartea arrakastara bideratuta dago, eta talde honek argi izan du hasieratik prozesua dela garrantzitsuena, pertsonekin daukagun erlazioa dela egunerokotasunean ikasketa prozesuan gehien laguntzen diguna, eta taldeak hori adierazi du egunerokotasunean, entrenamenduetan, bidaietan, eta gero partiduetan islada potentea izan du, eta futbolistikoki ere nik uste dut aldaketak edo pausuak eman dituela, jende gazteak interpretazioaren aldetik pausuak eman ditu, orain arte etiketa bat zuten jokalariak aurrera pausu bat eman dute, eta nik uste dut oro har danak denboraldi polita egin dugula, egin dutela, eta ni oso pozik nago estafa eta jokalariak eman duten maila eta egunerokotasunagatik.